fiskala lehenengo eta horren iruzu motak eta gero paraiso fiskala inkluso gaitzengo eta baitxa beza inkuz. Eta bukaeran ondorixo bat, atara dugun ondorixo bat azalduko. Iruzu fiskala da zerradune batzuek errenta edo aberastasuna gaitxik administrazioari ez ordaintzen. Biharrezkoa dien zerrak ez ordaintzean ondorixo. Gare hiru iruzur mota, lehenengoa zerga igezan, eta hau da diru sarrerak ezkutatzea edo paradisu fiskaletan daren dirua ez aitortzia o ez deklaratzea. Ezkutuko ekonomia da ogasunaren zirkuitu fiskaletan sartzen ez den jarduera ekonomikoa da, eta hemen adibide bat ala jarri ulertzeko dara fontanero bat adibidez joten lanean zure etxera eta eskatzu eskatzen fakturia eta orduan zuk ez dozu ordaintzen, ez dozu deklaratzen ditu hori orduan gutxia ordaintzen dozu eta bestiak gutxia ordaintzen da. Eta faltsutzea, eta hor da zerrak elkari faltsuak edo fakturak ez deklaratzea baitxo, faltsutzea. Espainian beza esordentzia batxik 15.000 milioi euro galtzen dira urtean, eta Euskal Herrian iruzurra da 13.000 milioi eurokoa, eta gauza hauek desberdinak diala edo gozatia. Eta Espainiako galera diru guztian postena da, eta diru hori gabe dira zerbitzu publiko asko zaren. Paraiso fiskala da leku bat, normalian zure herrialdetik kanpo, eta bertan gordetzen dozu diruak zerga txikixauak o zerga agoak. Horren adibide bat da Suizan, Bartzenasek eta beste politiko eta pertsona asko dela eta Suizako leku hori da paraiso fiskala. Eta paraiso fiskalen helburua da bertan bizi ez dien pertsona eta enpresei zerga sistema berezi bat ezartzea. Eta helburua lortzeko baliabide batzu dauzke, eta baliabide horrek dira banku sekretua dela, bertan bizi ez dien zerga txikixak edo kutxak kobratzen dotzela, beste herrialde fiskaleko opakotasuna aukera, jarduera ekonomiko horik ez dutela exigitzen, eta finantza desagertuta. Mila batzideon garrarremotan besortzian, elgak jarri zitsuan irizbide batzuk, paraiso fiskalak zeintzuk eta non daren hautemateko jakiteko, eta irizpide horrek dira zerga txikiak edo burtsak jartzia, informazio trukerik ez egotia, gardentasunik ez egotia, eta benetako jardura ekonomiko ez egotia. Paraiso fiskalen ezaugarria dira norbat da dirutza hori gordetzen dutela egian aldetik oso babestiak bien herrialdetan eta esan duten modukoa bide bat da Suiza eta beste bat da Kaimanu artean. Eta banku pribauen laguntza dauke eta oso kobratzen duten pertsona talde batek babesten dago. Eta beste ezaugarri bat da petrolio erabiltzen duten herrialde aberatsek erabiltzen dutela paraiso fiskalak normalean. Beza edo balio erantsiaren gaineko zerga da Europar Batasun osoan eta beste herrialde batzuetan ezartzen da zerga.
Eta guztionekin heldu gaz ondorio batera, eta ondorio da ilusio fiskalaren ondorioz urtean dirutza asko gatzen dara, eta diru hori gabe ezin diala zerbitzu publiko asko jarri, beraz ez dira gure beharrak ez dira behar bezala zetzen.